beti da pozgarria sari jasotzea, ze azkenen zure lana errekonozite itegue, eta horrek bultzada bat eta pizgarri bat emateizu aurrea segitzeko. Baina nik kasu hontan bai nabarmenduko nuke saritu dutena edo azalak izan diala, ez? Da prentsa idatziko saritan ohituago gaude beti ba erreportajeak, elkarrizketak, iritziak eta bestelako formato klasikoagoak edo sarituak izatea, eta kasu hontan azal batzuk saritu dituzte, azal beritzi batzuk, eta nik uste dut hori pozgarria eta eskertzekoa dela. Gandeko azalak lantalde oso baten maitza da. Pentsatzen eta egiteko prozesuan parte hartzen dute ba, kazetariak, editoreak, diseinatzaileak, eta denen ekarpenak hortxe ikusten dira emaitzan. Igandetako azalak egiteko, normalean astelenetan bilera bat egiten dugu, eta bilera hortan parte hartzen dute ba, alde batetik editorek, bestetik diseinu taldeko ordezkarik, eta gero baita aste hortako igandeko arianeko gaia landu duten kazetari eta arduradunek. Eta garbi azaltzeko ba, izaten da ideia zaparra da moduko bat edo. Labur biltzen dugu zein da igandeko gai horren tesia edo, eta gero saiatzen gea irudi baten bitartez, aldala irudi simple bat, kolpe bakarrean ulertuko dana, idea nagusi hori islatzen. Eta gero idea hori gauzatzeko orduan, ba, hainbat bide jorratu izan ditugu, batzutan izan like argazki bat, beste batzutan geonek sortu berri izaten dugu argazki hori, eta orduan bai jotzen dugu artisau lan bat edo egitea, produkzio bastante simpleak izaten dira, baina bueno, izaten du behaien lana. Eta bide hortan ba, parte hartu behar izategu, ba, erredakzioko edo azal hortan implikatutako jendiaz gain, ba, gure inguruko lankideek, gure senideek, ba, azaletan azaldu izan duia gure semealabak, semealaben argazkiak, lankide bat apaizez jantzi genuen, lankidei eskatu izkiegu katiluak eta gero puskatu inditugu, eskatu izkiegu oinetakoak, ondartzara jungea ondarrarekin jolastea azal bat egiteko, orduan, bueno, hainbat eratako azalak inditugu, eta gire esan, asteroko erronka izaten da igandeko azala nola landu.